Bueno, izan, jonek telefonotik deituzten hil justo kotxi hartzera joan, praktiketatik etxera bueltan berdi zen. Eta, susto hartu neban hasikeratan, ez? Neban espero notizi hori justo momentu horretan, eta, jenti bideik hasi nintzen, etxekoari, laguneri, notizi zen barri emoten, ezta? Eta, etxien bazkaltzen nagoela, justo segiduen, handik 2 ordure jakin eban, hori atxilotzea egin jube martxan egoala, ez? Orduen, raro, nintzen jaburuen eitzen, 10 egun dekote, zerren mierda, universidadegaz berbain, besti ez, dakizear, apurbet nire buru organizetan, ez? 10 egun horretan zemate geuzein minema zen. Eta, derrepente, kaos bat, ez? Atxilotzea egin duen dagoela, zerrein, besti ez, dakizear, apurbet kaosa, urduri, eta, holan bizi zen egun hori gitxi gora bera, ez? Ez jakintasun askogaz. Egiz izan hasikeratan eneban pentsa hain luze joko banik, Baina, azkenien entreten egiteko geusek topetan, ez? Liburuek irakurri, besti, da holako geusek, ez? Azkenien ez da erreza, ez? Ez dakiru zenbat egun egon bizaren, kalien zer dauen, ez dakit jentigaz egon guzu, ez dakiz eta ezin zu, ez da, eta familizegaz, lagunekaz, imaginitan zauz denpora guztizen, ez? Ez da nibilko die, nipe joan gure dut, ez? Pankartak itzen badabe, baina ezin zu, ez da, apurbet urduri bai, kanpoan zer dauen ondo jakin barik, besti, saiatzen az, denpori zozelan emoten, irakurtzen, tresina ikusi, danetareko apurbet. Zorizonez eukin dut aukeri bidizo eta argazki desberdinek ikusi alizeteko. Da kristona da benetan Gerniken eta Busturialdien jenti eitzen da bilena. Eta zer sentitzen dan, postasun pila bat, ikusitze zema jentea egin moitzen, zema jente desberdin, komertzizoak, tabernak, kirolarizek, musikarizek, jente desberdin pila bat, eta eskerra hona, ez? Eskerra hona, zelan jentiek benetan elkartasunea dirazi duen eraso honen neurrien eta konpromisoak hartzeko zelako prestutasune erakutsi duen, gizan ez teko tolan itxik zer senditzen esateko, baina kriston berotasune eta eskerra hona benetan. Hainbeste eta hainbeste garela epaiketa politikoan kontra gauzen herritxarrak, ez? Eta esan duzun moduen Euskal Herriko mugak apurtzen duzela, ez? Eta azken elkartasun eta babes hori hortik sortzen da, ez? Benetan, hainbestek dinogulako nahikoa dela, eta epaiketa politikoak amaitzu behar direla, ez? Eta horregaitzik sortzen da empati edo babestu edo elkartasune adierazi gure hori, ez? Benetan, ez dugulako eraso bat gehiago hartu gure, ez? Eta herritxar moduen positinetan garelako eraso horren kontra gure konpromisoa hartuz, ez? Eta hori da elkartasun horrek adierazten duena. Azkenien, honetan egunetan Gernikarrak eta ingurukoak hartu daen konpromesu egaz izango da posible ni libre bizi alizeti, ez? Konpromesu horrek eingo dagoelako herri hau danontzako libre. Eta ni herri honetan libre bizitzen saiatuko naz. Esango netzin oin arte egin dan lana kristona izen dela, ez? Eta herri libre horretan sinesten jarraitzu behar dugula, ez? Eta ni atxilotzen bana bebe, herri libre hori eraikitzeko konpromisoak eurera jarraitzu dizela egunez egun eta benetan herri libre bihurtu arte. Hori da eskatuko netzien.